Naiz irratian, bigarren kafea. Iritsi da, heldu da, hemen da denboraldiko azken bigarren kafea gaur emango diogu amaiera 7. denboraldiari. Zepena, gustatzen zitzaidan 7 zenbakia ba. Bai, gaur agur esango dizuegu, baina lasai, itzuliko gara. Hori bai, gaur pixka bat triste gaude, datozen asteetan gure egunerokotasuna asko aldatuko delako. Ta noski, faltan botako zaituztegu, baina agur esan aurretik egingo dugu denboraldiaren errepasoa? Jakina, Irati Galardi Lizarraga izan zen denboraldiko lehen gonbidatua. Udako oporren ondoren, eskolara itzultzea ez da berdina aur guztientzat. Aitzitik, batzuk geletara itzultzean antxietatea eta ondo eza izaten dute. Batez ere eskola jazarpena edo ziber jazapena jasaten dutenek. Horregatik Iratik Adore proiektu aurkeztu zigun. Eta lehenengo aste hartan ezagutu genituen denboraldiko kolaboratzaile berriak Lander Korneo etorri zen lehen aldiz, sukaldaritza hitz egitera eta bere burua aurkeztera. Zenbat ikasi dugun orduztik berarekin. Eta aste horretan bertan hasi zuen bere ibilbidea Eukene Larrartek. Txirrindularitza mundutik ezagutzen genuen, baina denboraldi honetan literaturari buruzko sekzio bat eskaini digu. Irakurtzen dituen liburuek eragiten zizkioten hausnarketen inguruan aritu zaigu eta Sara Mesaren Un amor hautatu zuen lehen saiorako. Liburuko protagonista Nat Madrildik landa eremuko erretxike batera joan da bizitzera. Ez zaio erraza egingo inguru berrira egokitzea. Kode sozial berriak ezagutuko ditu, sarri matxistak eta atzerakoiak direnak, eta kosta egingo zaio horiek ulertzea. Horri gainera, protagonista beran nahiko galduta etorri dela gehitu behartzaio krisi pertsonal batean dagoelako. Baina badakizu urtero irailean beste hitzordu bat izaten dugula. Donostiako zinemaldia. Donostiatik egin genuen irratsaioa zinema jaialdiak irauntzuen bitartean. Antxe aritu ginen Jesus Mari Lazkanorekin animaziozko film labur sakona egin zuen Natura Fugit. Eta sortzaileak berak azaldu zigun bidaia fisikoa izan zela, baina baita kontzeptuala eta etikoa ere. El Regalo film laburra aurkeztu zigun Lara Izagirrek. Bere 6. film laburra Euskadiko emakume ijitoen elkartearekin egindako elkarlanetik jaiotzen. Eta Lurrola Izolak bere aitaren heriotzak eragindako dolutik sortutako variazioak film laburra aurkeztu zigun. Eskerrak bideari da eskerrak bideari. Aitor Arregi eta Jose Mari Goenaga Maspalomas pelikulako zuzendariak ere etorri ziren gure zinemaliko set berezira. Sekulako arrakasta lortu zuten. Filmak 2 sari garrantzitsu eskuratu zituen. Zilarrezko maskorra, Jose Ramon Soroiz aktoraren interpretazio protagonista honenari, eta Gehitu elkarteak ematen duen Sebastian Esaria. Ikusentzunezko sektoreko eta arte eszenikoetako emakumeak zaintzeko asmoz hainbat elkarte sortu dira azken urteetan, horien artean Hemen elkartea. Baita ikusentzunezkoen 50-50 berdintasunerako lurralde arteko 2025erako lantaldea deituriko erakundea ere.
Irati Santiago eta Kristina Zorita hemen elkarteko kideak etorri ziren guregana, hori ez hitz egitera. Eta nola ez, urtero bezala zinemaldi alternatiboko kideak gonbidatu genituen, hasi beharko gara irailerako hitzorduare egiten. Baina zinemalditik gure ohiko laborategira itzuli ginen, hemendik elkarrezketa akustikoak egiteko zenbat eta zenbat talde etorri diren gure setera bestera, eta sarraskiko galdera zorrotzak erantzutera. Neomak, Gartxot, Maria Molategi, Esan Ezin, Amaterra, Mikel Márquez, Maren, Sara Zozai, Arima Soul, Alai, Mugan, Ineso Sinaga, Burutik, Malko, pila bat. Kontzertu ugaritarako sarrerak ere zozkatu ditugu. Ederra da entzulei opariak helarazia izatea. Adibidez, Saharari kantari kontzertu solidariorako sarrerak banatu genituenean. Baina osabaian lurra izan dut batzutan, ez aitzik ez duenik ametsandiaren gezurra mingainaren puntan. Aizue eta zein ederra izan zen Baionako lizeotik egindako irratsaioa. Desobedentziaren bidetik ekin zioten Baionako Bernat Etxepare lizeoko ikaslek baxoa euskaraz egiteko ezintasunari. Parisek ez zuen azterketak euskaraz egiteko aukerarik eskaini nahi, eta hala ere, matematikako proba euskaraz erantzungo zutela iragarri zuten ikasleek. Erabakia hartu zutenetik gertatutakoak gertutik ezagutzeko lizeotik bertatik egin genuen irratsaioa. Irakasleen hitza jaso genuen eta baita ikasleena ere noski. Eta denek elkarrekin kantuan itxi genuen saio bereziura, Maider zigarroari esker. Hemen txezatitxo bat. Ariskide bada zen, orotan bihotz bera. Gernikara ere joan ginen, Guggenheim Urdaibai proiektuak aurrera etzuela egingo jakin eta biharramunean. Ospatzera joan ginen eta unkigarria izan zen, astran ederki hartu gintuzten. Edozein lekutan topatzen ditugu laborategiak ziur datorren denboraldian ere egingo ditugula irteeratxoak. Oso ondo, baina gaurkoak, Zer, nola mango diogu amaiera ikasturteari? Tira, Maite Tolosa abokatua dator, udako iruzurrik ohikoenak azalduko dizkigu. Eta nik azterketatxo bat prestatu dizuete, Ea adi egontzareten arte eszenikoen gonbidatuen tarteetan kafe utxa sekzioan hemendi pasadiren gonbidatuen aipuak hartu ditut, eta hori buruzko galderak ingo izkizuet. Eta euskarazko true crime bat sortu duen Leire Padilla elkarrizketatuko dugu. Baintzuleok, uztaiak 3 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Oiana Maritorena genbegunon. Egunon. Eta zuekin Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon. Ui, egunon. Egunon. Eneko Iturbe eta Mendi, egunon. Egunon. Xabi Arrieta González, egunon zuri ere. Egunon bai. Eta Goiuri Ezeizarrandi, egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena, Uino Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1000 bedatu behar dut, 220 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, uztaiak 3, eta gu 6 urrengo 2 orduetan zuekin 7. denboraldiko azken bigarren kafea egiteko. Ai, nostalgia puntuak sortzen dit edo pena edo tristura ez da gizarren, baina lasai, abuztuaren 31 bueltan izango garen zuleok,
Zaldiak, Katalinetan Enufarraken bigarren aurrerapen kantua, lana udazken ingurura dator, jugen lan luzearen ostean, bigarren diskoa izango dute, baina dagoeneko oskak entzun genuen, baita Zaldiak ere, eta honen inguruan dagoen diseinu ederra ere. Plataforma guztietan entzun gai, hauxe Zaldiak. Eta gure txatean egunon gaztiak diote azken eguna, juhu, guk ere faltan botako zaituztegu. Aurten ez daude dantzak, ez te denborarik euki baina lasai, iritsiko dia. Dantza zoragarria. Ez dut ondo ulertu, aurten ez daude dantzak. Iaz ez dizkigun bidali. Egia, indioker, karo. Imitazioak egin ziten, bakoitzak nola egiten zuen dantza, eta... Oso politia izan zen. Oso politia. Gazteok zuek lasaie, prisi gabe, lasai ibilien, ekatuta gongo zeateta. Lasai hitza ez dugu erabiliko, irratsaio honetan mesedez. Atzo lasai hitzarekin komeriak izan genituen. Lasaitasunak, ez zuen lasaitasunik ekarri. Hori da. Jana, zuri bentreska gustatzen zaizu. Joder. Ega luze bentreska. Bai, asko. Parrillan, gatza pixkatekin. Hortxe dago. Benetan? Etzen duten jan? Zelotxa gutxi. Ez, azkenean jatetxe batera joan ginen. Atzo gauean ikaraizko euriteak izan zirela Tolosan, Donostian eta Gipuzkoan eta Euskal Herria osoan. Lego, ongo nintzen ja. Etzen euririk izan baino. Eta zen hartatu zen orduan. Zer den dena ez izu kontatuko. Norbaitek etzula sukaldean aritu nahi, ez? Olakon bat. Hori ere eginda zegoen, baina... Ondo ginean, Ondo ginean afaltzen. Bai, oso ondo. Ondo ginean. Txakolina jarkizan. Oso ondo ginen afaltzen eta kik. Baino bentreska bat ezin da hola hor utzi, eh? Ez, eskene genuen. Barkatu, ez. Bai, azerretzen ari naiz eta ja, bertsioa kontatuko dut. Hemen mai ontako pertsona batek esan zuen, joan egin barra daukat erabaki zer egin nahi dezuen. Eta orduan, guk erabaki genuen, jatetxera joatea. Jatetxe batera joatea. Eta tartean, guk jatetxe horren erreserbet egiten genuenean, beste pertsona batek bentreska erosi zuen. Baina pertsona horrek esan zuen, behak, bentreska horri emango diola salida eta jango duela. Ni jango orduan. Ni gonbidatuko nago. Gaur bihar eta... Bihar gabean nahi baduzu jana. Zorri. Bai. Historia ez da horrela, baina... Baina hortxe txiko dugu. Maite duten tartearekin hasi beharko dugu gorko saioa ere, eta oianak ez du maite duta prestatu egi, Ez, oiana, azkeneko saioa da. Horregatik. Nola horregatik? Inda dator? Bota ba, Xabi. Azkeneko saioa, triste gaude. Ze gustora egongo Hori ere. esaten badut, esango diazu errepikatu dudala. Noiz baita esan dugula, aize peloteo, saioa, ze jatorrak eta hori guztia. Oiana, bastante pelota da. Gure azkeneko. Gaina joan den astean esan nuen efemeriden ingurukoa, eta hori eta esan dut, olako zerbait esaten ba, Bueno, a ver, lepoa bihurtuko Ba, oiana, zuk etzen nuen atzo aspaldiko partez zerbait egin? Atzo? Ez? Bueno, bai. Baino bezperan ere, pixkat. Eta, bueno... Bai, hori ere pentsatu dut, baino esan dut. Hau ere esan izan dut. Bale, ba, hace komeria. Ez dira errepikatzen uzten. Ai, gaixua, oiana, eske dena... Oztopoak jartzen dizkiogu. Nahi bazu gaztega eta gero. Hori zen, asmoa keinu hori zen, zuen gaztea. Venga, noa, bota. Ez, nik esan ez. Zuk asko azkazula gaur. Asko azkazula gaur. Ez. Osa, ez. De hecho, ez. Maite duta dela dia. Egitan. Esan ezu maite dutak da? Maite dutak? Maite dutak, maite ditutela. Hori da. Bai, gogoratzen naiz, nire maite duta etorri nintzanen, Juleka goiureka ziaten. From the creators of, nire maite duta da, biharko maite duta. Iristen da, nire maite dutak dira. Biharko maite duta hobea izan zen, ze beste poetika batzekan. Bueno, utziko diogu argudiatzen. Bai, esan manun goatzen Garatu. izela, nire lehenengo maite duta azaldu zeatela Goiure eta Julenek, esan zen, baina, gukite hemen sekzio berezi bat ezakitetan gojo. Eta azaldu nintzen iaten, eta egia Julen hasi zan, eta esan, ostras, ze preparatu daukan. Eta gero adibidez Goiurek esan zuen trikauntak maite ziturak. Eta orduan lasaitu nintzen, baina hori oso landua zen. Maia bajua zegoela eta... Maia bajua ez, esan, bale, hau ezagutzet, bale, bai, nire lehenengo maite duta egia esan ez goatzen, esan, ai, beida, ba, ondo. Eta azkenen baita irutzei dara, nola baiteko, ezakit anekdotak bezala, zen ni maite dutakin gero etxea juten ez, eta kontatu izkien nire guraso, nire lagunei ezakize, eta hoi dia, gauzak igual garrantziatzen nire ematen leheno, baina hain maite dutakin astezea pentsatzen eta esatzen bida. Eta hoi, ez? Bueno, noa. Onartutzat joko dugu.
Mai altuka, esaten zua da. Ez dakit. Ez, aurpegi hori, Goiuri. Bai, ondo dago. Ondo dago. Mira, gustatu zait, nik ez nuen gogoan trikaunta ipatu nuela, eta berresten dut. Arritin zitela, porque esan zen oenera gutxi deskubritu zen itula bezala, eta ni gerrazien ziten zesan jo, nik aspaltikan, baina ez, baina esan gatorra, Goiuri. Ez que oso gatorrak, bai. Bai, bastante gatorrak. Bai, Goiuri lehenengo salio, hola ezagutu nion Goiuriri. Bai, saltu zara, eta esan zuen, lasai, hemen oso ondongo zea, oso gatorrak. Mira. Bai, Eta egia Eta berresten duzu. Eta gero esan zuen nire Goiuri. Bai, ez zitzen izena esan, sartu zen Goiuri azkenikoa da. Hemen oso ondongo zea, oso gatorrak. Eta nik, vale. Bueno, Eta ordu informazio lasaitik- garrantzitsua. Ez, askotan olako Izena gauzak baino lasaitu gehiago. ite dizu, esatezu, bida, bai, ze segura etorrian neskau. Bai. Bai, urtean zehar zalantzan jarri dute, esaldi hori une batzuetan. Baina orokorrean oso gatorra Ni gara, beti bai. buru neukiete. Bai, polita. Eskeman, gauza dutena baino, toki gehiago eman, argi ez dizaiezun. Eneko Iturbe, Otamendi, zein da zure maite duta? Ba, bera, nik gaur maite duteza dakat. Eta nire maite duteza dira zenbaki kapikuak. Barkatu. Ba, zenbaki kapikuak. Eta zergatik. Ezakit, estetikoki ez dira niretzako erakargarriak. Eske honela zeaneko. Eske. Eta- Ez dakizu inoiz Ba- zer botako duen. Ni erabat desados, Urrengo temporaldiko lehengo bat. Oso kapikulo, kapikua. Egia da. Aste guztian noa pentsatzen, baina ez dakit noiz esan, Kalkulak egiten gura egunero. Egia da. Abuztuaren 31 irizuliko gara 1221 zenbakidun programarekin. Bane, gustatzen ezkit. Nire Ba, ere gustatzen Nire ezkit. kiston pakia ematen diatek. Daude batzuk oso txusi dela. Nei ez, nei kapikuak ez. Dago excepzio bat, esangun, bai, excepzio bat dago, Bai. dala, 77, Ah. baina bezala... Eta zer Bai. Beste zenbaki da nuen buruan. Bai, eta mazazpe oso Ai, ba, txusi. niri justo... Amairu, bakoit- amabi. Bai, Ez. niri... Eneko hori 666. Deabruaren zenbakia. Hori da, enekoren zenbaki gustokoena. Bai, zuk uste. Neko dakizu, neko zero oso harima esango. beltza daukazun zuk. Ja, bai, hori egia da. Bueno, vale, zenbaki kapikoak ezakit, bueno, aizue, txatean jarri zer iruditen zaizuen, nik egia esan, ez dut inoiz pentsatu, ez gustatzen zaizkidala, eta ez da, gorrotu ditu dala, berez? Haze bitxia. Zenbaki kapikuekiko, Bai, pasioa edo Pasioa, ez hori da, pasioa, hori da. kasu honetan. Vale. Bueno, Xabi, orduan zuk zer maite duzu? Nik maite dut, edozein aitzakiakin iteian afariak. Edo zer daola afarieta. Hori da, plan bat irute zait, eta ez dut, gaur zer daukau, hau, afaldu. Ez daukazu zer, afaldu. Eta jazta. Eta igual, peligrosonako, zaienak, horiek dira, arazo gehien sortzitunak. Nahi gabe gertatzen diren horiek. Bai. Egunean etorri lanera, eta, bueno, gaur afaldu, eta, vale. Ezin ez esan. Ez. Ai, itxe santu honetan. Gara beti onda pasatzea, Azkeneko 3-4 afariak, batzuk beste batzuk baino beto pasa dute. Manole joko asko maten du jarrieto. Botei hartzen duenean. Hala ere, denboraldi hontako afarietako MVP, nik akaitzi emango nioke, Ze egin genuen, kolaboratzaile aurkezleen afari bat, eta akaitz etorri zen. Eta... Hori ere improvisatu izan zen, ez? Hori Marcos Tedin hemen zegoelako Hori da, izan zen. Marcos Tedin Argentinatik zetorrela, eta, bueno, egingo genuela zerbait, eta... Afari hori da 8 ama Hori ere oianak kale. Ama luze, azaldu zela. Asko izan Hogeita ginen. bat uste izan ginela. Asko izan ginen, bai. Igual 22 kapikua izan dadin. Eneko izorrai 22 izan. Horra zizenko juriren depresioa. Egia da. Egun hartan izan zen, Zer? Zure urteako afaria egezaten. Ez. Bale, bera, ordun ez. Bai, No igual etzegon oraindik. nola ez ez? Gure pipiolen iritsi ere oso eskalonatu izan da. Marcos Tedin etorri zanean zuetzen den? Noa zeon, ez, egia da. Xabi iritsi berri. Ni bai, hoi da. Egia. Horregatik, goioren depresioan iklotzen nuen, Bai. bere Orduan gaizkiari dira ondo ari zara noa. Nik ere nastuta neuzkan. Oiuri jaso zuen informazio bat bere bizitza betiko aldatuko zuena. Guztiz. Eta izan zen nire urtetako afarian bai. Ah, bai. Ostia, eneko hain txindeatu aztertaz ari gen. Abere, egin behar dituzue gauza gehiago. Zenik ez dakiz zertaz Egia da. aizaten. Eta entzulek ere ez. Egia da. Eta nola entzuleak ez dira enteratzen ari, oianak bere maite duta botako du.
Bai, ze gai hau itxi egin behar dugu, ze, karo, zuk esan dezu, entzulek ez dakit zertaz ari Begira, zareten. zaizki gustatzen momentu hauek. Hala, hortxe, kanpoan sentitzen zarenean eta galdetu eta gaina kanpora sentiarazten zaituzte. Hala, hurrengoa. Arrazia Ez, daukazu. maite dut eza, listo. Arrazia daukazu. Libratu naiz? Bale, arrazio kasu negazu pista bat ematen zut. Ez, Ez da ez du jakin behar. Ez dion esan behar ezer. A ber. Ai, gainatzian esan behar ezer. Hemen giro arraro dago, baina jarri musika. Ui, entzuleok urteko azkena eta haze irrati kalitatezkoa egiten ari gara. Bale, oianaren maite dut eza da, gauza kontatu eta enteratzen ez denean gauzetaz hemen. Eta batez ere usten duzunean hor, esan nahi duzue, baina ez duzue esate, baina jarraitzen duzue, eta esatu duzu, baina kontatuko duzue, edo ez. Eta are gehiago entzulentzat, Oiana, entzulentzat soluziorik ez daukat. Zuretzat bai. Saioa bukatzean, Ez da justua Xabi entzulentzat. kroketa bat ordaindu behar du. Eta hor azaldi izazukegu. Baina entzule gaixua. Baina entzuleok barkatu, nik kontatuko nizueke, baina informazio horrek implikatzen du mai honetan eserita dagoen pertsona baten ohore eskubidea. Honeko atzeit, eneko maite dut bate izala, nola zantzuk sekretoak jakitea maite dut. Bai, nahi gustatzen zitzaidela, nik sekreto jakitea eta besteak sekreto hori ez jakitea eta agian hitz egitea pertsona batez eta nik burun pentsatzen pertsona honek ez daki nik zer dakiten beste pertsona horretaz. Bai, antzeko zer da, bai. Bueno, sí. Goiuri, zure maite dut da, ze oianak ja bota du eza. Bota zuk zure. Zure txandan. Bukatu nahi du. Bukatu nahi duzu, barkatu. Buruan zen euskan hitzak, baina gertu Venga, banik nire maite dutak goiurirenarekin ez zapaltzeko edo kontu igualetan murgiltzeko. Nire maite dutak ez dauka zer ikusirik irratsaioarekin, Ez. Ez. Beraz, zapaldu dezakezu hori bazenuen buruan. Bale, banik maiteko ditut eta faltan botako ditut. Maite dut kolektibo hauek eta hemen Xabi, Eneko eta Noa eseritzea gurekin maite duten tarte hau egitea eta faltan botako dut ona iritsi eta ikustan mundu guzti hor potro jorran eserita, tertulian ze batetik, oiana, pentsatuko duzun bezala iritsi da venga people, hasi lanean. Baina bestalde ikustituzu hor, hain gustora, amonak herritan udan kanpora fresko hartzera ateratzen diren bezala eta bai pena ematen dit denboraldia bukatzeak eta ematen dit pena horrelako mai inguru zabalak ez direla errez gertatuko, bien bitartean Tolosako alkatea hortxe dabil lanean gizajoa gure atetik pasa berri Ikusi zertan ari dela. Bai, trafiko normatiba berria ezarri du Tolosako udalak eta alkatea bera ari da baieztatzen eta ikuskatzen kotxez kotxe erretrovisoriak jasota dauden autobusa behar bezala igaro dadin. Hau da alkate bat, bestea txorra da. Baina tira, jarraituko dute maite dutarekin, ez dut erdizkautzen nahi. Bai, faltan botako dudala, ustez faltan botako dugula, horrelako maite dute kolektiboak egitea, eta horrelako, giro xelebre izatea hemen, konturatzea batzutan jende asko daudela eta gorputz usainak ere badaudela, eta ateak iriki behar izatea pixkat ventilatzeko. Konturatzea Imanolekin lehenengo gehien sartzen zena Eneko zela, gero Xabi izan zela. Noarekin ez da inbeste. Noak badu gaitasun bat ola jendeak kudeatzen jakiteko. Bai. Xiat sorgin... Pullitak ondo sartzeko. Baita sorgin izakera hori ere baduka. Baina sorgina ona da, hori faltan botako ditugula maite dut kolektibo hauek eta hemen energia hau guztia, baina oraindik markatuko diazue, baina udara bukatu horretik afaritxoat egin barko dugu puta bentreska bat jarrezagun parrillan bestela nik ez dut urtea ondo bukatuko, Gatuko geha, bentreska jateko. Eta bombak baita. Eta bombak. Bombaiek, hombre. Marta, Palmera... Goiuri ez egizarandia zein da zure maite duta. Unibertsitatera sartzeko azterketan zeroaren aldeko apustua egin dute aurten Euskal Herriko ikaslek. Batetik, argi geratu delako A-ereduak ez duela euskalduntzen eta beraz, eredu horren alde egiteak zeroaren aldeko apustua dakarrelako. Zeroaren aldeko apustua egitea da epaitegietara jotzea Euskara azterketetako emaitzak aintzat ez hartzeko eskatzeko. Zeroaren aldeko apustua da Euskarari gainerako ikasgaien pareko garrantzia ez ematea. Dira kale
Baina ez dira bakarrak izan. Bernat Etxepare lizeoko ikasleek ere zeroaren aldeko apustu egin zuten. Baxoako azterketa euskaraz erantzungo zutela jakinarazi zuten, jakinda horrela beraien azterketak zuzenduko ez zituztela eta jakinda horrek zein ondorio zituen. Hau da, 0 aterako zutela. Eskaera erraza zen ulertzeko. Euskaraz ikasten dute eta beraz, euskaraz egin nahi dituzte azterketak. Hain gauza txikia eta hain gauza handia. Eta ez da gauza bera. Baina hoxe da gure herriaren errealitatea. Honetan ere, ditxosozko mugak desberdintasunak sortzen dituela. Baina gauza bat aitortu behar diet usapeko probeko zeroai. Horiei esker, mugak muga, gertuago sentitu ditudala, Ipar Euskal Herriko ikasleak Bilbokoak baino. Azkenean, eskerrak eman barko dizkiet. Ez genekien eta zeroa zen gure territorio libre bakarra. Bum! Entzuleok, Goiuri Zeizarandia beti bezala fin eta zorrotz. Azken maite dut bat daukagu, tarte honekin amaitzeko. Gorka Santestebanek 2 maite dut biali dizkigu. Ara? Bata 7 minutu terdikoa. Oi, podcast bat da. Baita, Gorka hori pixka luzetxo. Eta horren 2 minutu eta 20koa erarazi digu. Eta honekin... Trailerra, ez? Trailerra. Gorka Santestebanen denboraldi amaierako maite duta. Kaixo, egunon, Inigo, egunon... Bueno, egunon equipo. Bueno, jatu da bigarren kafeko azkengo saioa eta, bueno, saiatuko naiz 3-4 minututan deskribatzen. Oso ondo junda, zazpigarren denboraldia, oso elkartzeta onak eta musikari onak eta, Bueno, zer esan badet, maite zaituztet, pilo bat izan zaten nire goizeko terapeutak, Eta bai, hemen ez dago, ez da sekreturik, Así que, hemen zenago, etxen orain gozaltzen, bilera portalekin egoretik, eta bize, ederra izan da, ikasartu dago ere, eta segi lanean, irratxa bat itea euskeraz eta egunero 2 ordu, karetatzeare makala da. Agur bat Noa, agur bat Xabiz, agur bat Eneko, agur bat Goiuri, agur bat Oiana, eta denok ondo pasa, uda. Eta nire maite duta da, egun hauetan zain baladauka energian, atzo Santexo egun izan zen, eta festa polita egin zen handion, eta bajada, eta bateo beste, eta bai. Baina notatzen da geroz eta gehiago nekea, eta festa gutzi gustatzen zaidala, eta baina, bueno, azke musik bat denentzako, eta azkenik, non naizue postal bidali, edo Torremolinosetik, edo iraieko lehenengo astean nire lagoa, eta Ragonatik. Bueno, musik bat, ondo pasau da, aio! Muxo handi bat Gorkari, zuk ere ondo pasau da, eta postala bidali nahi duzun tokitik, Gorka, zeguk postalak maite ditugu. Eta akaso zure postala jasotzean postal berriak sortzen ari naiz ni, beraz, nahi duzunean bidali. Hemendik diote, baina Gorka zer da, naiz irratiko zuzendaria, balorazio bilera bat ematen zuen. Ez zezu entzun indioker aurretik bidali duen 7 minutu eta 43 segundukoa. Kurtsamairako boletina. Hor, zegoen momentu bat osona, ai, noa. Nik uste dut berreskuratu berko nukera momentu hori bakarrik, Noa. Uste jazu, eske, momentazo bat izan da, Hemen... Goiuri. Ez ezki gustatzen, gauzak hola ondo esatea. Osa, nahiagoet gauza bakarrik gaizki dituen esatea, eta ondo dituen isili gelditza. Zuri gauzak ondo dituzula esateak lotxean emate izu. Osa, nahiagoet zer ez esatea. Osa, gauzak ondo iten baldi banao, utzi. Bai, Bai, no se ezagit. Nik ulertzen dizut, badago...
niri ere gertatzen zait losintxak edo gauza onak jasotzeak lotxa edo bai, sortzen duela orduan. Ez jakitea hori kudeatzen nahi behin lagun batek esan ziren, tio, baina esan dizu zerbait ona eta ez dizu ez eskerrik asko esan. Como, eski, niretzako eskerrik asko esatea da onartzea baietz. Hortan ona naizela edo ondo egin dudala, orduan da, como, zerbait, Bueno, hori bai. oso arraro egin dezula, ez dala zure mailakoa. Eta eske, zerbait ondo indezu, pues indezu zerbait top. Eta atzudan ikusi gauza bat dala simplea, eta nahi got, maila batean jun, konstante. Ezagit. Ados. Zaldiak trostan nola. Nik berreskuratu nahi nuen zera gorkaren noa momentua. Eta, bueno, hori asko gustan zaigu, Goiuri. Goiuri eta zari da. Noa zizan da, Goiuri baino lehen? Xabita gero zan nire. Maian ordenen, zi joan, ustet. Indu. Oiana, ni. Goiuri, Xabi. Hau zan. Noa. Esan du, Bueno, Noa. Bazu... Listo, horrekin egikoa dugu, Entzuleo kamarrak eta 40 minutu, Xabi Noa eta Eneko agurtu egingo ditugu tarte batean behintzan, nik uste du saio amaitu horretik berriro egingo dugula gutxi panda pixka bat, baina gero zuk Xabi etorri behar duzu gainera elkarketa bat gidatzera, eta ziur oso ondo gidatuko duzuna entrevista hori, ze iritsi zinenetik gaur arte, zenbat hobetu duzun, ze entrevista honak egin dituzun Xabi, kazetari bezala zenbat azizaren, nagusi ari zara, Ez dizut esango. Si respiramos lento, la vida va diciéndonos lo que merece la pena vivir. El corazón atento, de manos con el viento, que no hay mejor momento que ahora. Los sueños no esperan por ti, brillando como estrellas en el cielo. Si tú me dices que me quede, yo me quedo, que yo te abrigo con un beso verdadero, de esos de los que no dicen nada pero te dicen te quiero. Como se reflejan las ventanas en su pelo, como juguete con la primavera entre los dedos. Déjala que se enamore bien, que se emborrache de amor una y otra vez, que baile al ritmo de esta canción. Oye, cómo se para el tiempo si respiramos lento. La vida va diciéndonos lo que merece la pena vivir. El corazón atento, de manos con el viento, que no hay mejor momento que ahora. Los sueños no esperan por ti. Vivir para ti, para mí, para la gente. Vivir que todo se trata de ser. Hay que respirar lentamente y disfrutar del aire al salir cantando. Tus ojos corales fotografían el hipnótico baile del mar al atardecer. Acércate. Oye, cómo se para el tiempo si respiramos lento. La vida va diciéndonos lo que merece la pena vivir. El corazón atento, de manos con el viento, que no hay mejor momento que ahora. Los sueños no esperan por ti. Cómo se para el tiempo si respiramos lento. La vida va diciéndonos lo que merece la pena vivir. El corazón atento, de manos con el viento, que no hay mejor momento que ahora. Los sueños no esperan por ti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Uda da gehien bidaiatzen dugun urtaroa. Lo egiteko tokiak erreserbatzen ditugu, wifi sare publikoak erabiltzen ditugu, eta orokorren erlexetuago gaude. Eta momentu hau aprobetxatzen dute iruzurgiek jendea engaiatzen saiatzeko. Horregatik gaur bigarren kafean, udan egiten diren iruzur ohikoenei buruz hitz egingo dugu. Horiek nola identifikatu, hauen aurrean zein eskubide ditugun, eta biktima izan bagara zer egin dezakegun jakiteko. Eta horretarako gurekin dugu Ema abokatuakeko Maite Tolosa, egunon. Egunon. Beldurra sartzera zatoz? Ez. Eskerrak. Informazioa matea. Bai. Orduan jendea lasaitzera. Bai. Ze informazioak eta jakiteak ematen dizkigu herramientak lasaiago bizitzeko. Bai, saiatu behintzat bai.
Bai, azkenen, zuk esan bezala ez, iruzurgile asko behintzat profesionalak die, orduan, garaian arabera egokitze dituzte beraien iruzurrak, eta udan, oporrak diela, lasaiago gaude, orduan pixkat esango genuke, atentzio hori edo, jetxi egiten degula, eta hauxe da justo, behaiek aprobetxatzen dutena, iruzur egiteko, edo gu behintzat engainatzen saiatzeko. Orduan, esan dugun bezala, beldurrik ez dugu sartuko, lasaituko gara, baina egia da, kontuan hartu behar dugula, uda izaten dela, hola denboraldi garrantzitsu bat, horrelako kontuetarako. Zein da? Hola, jakin dezakezu erantzuten zein den iruzur ohikoena? Asko daude esan. Orduan, nahiko zaie da, baina, ohikonetako bat behintzat izan daiteke, zuk ustez existitzen dan erreserba bat egitea loiteko, eta gero ez da existitzen. Oso merke saltzen dien bidaia paketeak, ez? Pentsatzen dezula, txoio bat aurkitu dezula, eta gero, igual ez da intxoioa, ez? Duela gutxi, ez dakit entzungo zenuten, baina baiatea zan notizi bat, bidaia agentzia batek, ez? Bidaia agentzia hau baita ere influencerrek promozionatu zuten, iragarkiak egin zituzten, 150% deskontuakin, saltu zituzten, eta bar, total, behaien jarraitzaiek, edo, jendeak zazpi hegaldi izenazun enpresa honek, kontratatu zituen bere zerbitzuak esango dugu, eta behin erosketa eginda gero, kontuatu zian, ez zizkiela, enpresa honek ez zitula bidaltzen, hegaldietako billeteak, erreserbak, lokalizadoreak eta bar, ez zizkiela bidali, eta orduan, erosi zuten hori, ez zala existitzen, ez? Oso zerrenago gai horrekin, zekero ez zuten barkamenik eskatu. Hori da. Eta asko aserretzen hau horrek. Eta ikusi beharko zan baitare ez, igual influencerrak norarteko erantzukizuna daukaten, ez? Azkenen beraiek baitare aidea publikatzen edo publizitatea izai egiten enpresa bati, beraiek hortik ere dirua lortzen dute, tan gutxinez aseguratu beharko lukete, ez? Existitzen dala. Igual beste saio baterako ere malezake. Ez, baina egia da, zalantzarik gabe. Ikusi nuen nik, kontu hau, Valentziako influencer baten Instagramean ikusi nuen nik, berak nola iragertzen zuen, eta oso azkarra izan zen, bere alaxe jakintzuan jendeak iruzurra zela, eta batetik aserretzen hau, pertsona horrek, influencer honen kasuan, eta nola iruzurra parte hartu zuen, izena esango dugu, Teresa Andres, izena du, harritzen hau batetik, Teresa Andresek pentsatzen dudalako, badaukala mana hierra, badaukadalako agentzia bat atzetik, eta agentzia horrek ziurtatu behar duela, onartzen duenean kontrato bat, zazpi hegaldi enpresa honekin, zer dagoen, horren atzean, ze gero gainera, beraien webgunea gero itxi egin zuten, zazpi hegaldi enpresa honek, baino oso agerikoa zen, gezurretako webgune bat zela. Ez dezula ditua izan beharrez, jakiteko webgune hori ez dela... Ikusten zen, horretzela profesional batzuena, horretzegoela zeitez datu babesa erako aipaimenik, horrelako gauzak orduan batetik, ez dakit influencer honen atzean dagoen taldeak zer egin zen, baina gero, agerian geratu zenean iruzur bat zela, eta emakume hau, Teresa bizi da, hortaz, bizi da, bere jarraitzaileei esker, bere jarraitzaileek berak saltzen dituen produktuak erosten dituztelako. Eta gero, gaur da eguna oraindik emakume honek ez duela publikoki barkamenik eskatu, eta bere jarraitzaile batzuk dirua galdu zuten iruzur honetan. Claro, bai. Eta, gero beste bigarren puntu bat edo ongo litzekena zan, gure kabuz kontratatzen ditegun alojamentuak edo, ze azkenen, ze bilaketa egiten ditegun jarraipena egitea nahiko, adituak dienentzat deintzat nahiko erresa izan daiteke, kukiak onartzen ditugunen, edo bestelako bilaketak egiten ditugunen, azkenen iruzurgilek egiten dutena da, rastreatu esango dugu, guk ze nahi degun, ze bilatzen degun, eta gero horren arabera egiten dutena da, beste alojamentu batzuk ematen dituzten anuntzoiek kopiatzen dituzte, beraienak balira bezala saltzen dituzte, zu amoan erortzeko esango dugu, ez? Eta bai gero saiatzen diela, behin ja ikusten dutenen jendea interesauta egon daitekela, WhatsApp, Telegram edo beste plataforma batzutara konbersaziora ematen saiatzen dira, azkenen hor
kontsumitzaileak ez dagolako hain babestuta, ez? Ze denok ezagutzen ditugun plataformetan, badiez ordainketak egiteko, pasarela seguruak edo egoten dira, nolabait babesteko diru hori benetan guk uste dugun hortara dijoala, ez? Baina ja hortik ateratzen gehanen kontsumitzailea baita ere babesgabe dago, eta beraiek badakite hori eta noski beti hori bilatzen dute. Kasu hauetan, zer egin dezakegu? Topatzen bagara, horako egoera batean. Lehenengo gomendia izango litzake gauzak egin baino lehen bi aldiz pentsatzen. Egie da alare, esan nahi denok pentsatzen dugu ez, inoiz ez gehala olako zerbaitetan eroriko, nola ez, deno dakigu ze arrisku dauzkan internetak, ze gauzakin kontu zibili behar dugun, baina beraiek hortara dedikatzen dira, iruzurgiak esan nahi oso prestatuta daude, bakiten nola egin, zer ez egin, ze itxura eman, konfiantza nola eman, eta bar. Orduan, gomendioa izango zen... Ez fidatu. Bai, ez fidatu, baina... Aurrekoan izortze esantin zientzialariak, bigarren kafean esan zigun, gaixotasunekin, ez? Minbiziaz ari ginen zehazki, eta beti medikamenturik onena prebentzioa zela, ez? Aipatu zen, hemen ere... Bai, antzeko zerbait, berdina. Eta behin erori balin batzea, alik eta froga gehien lortzen saiatu, ez? Ezakit, WhatsApp bidez konversazioak uki balin baitezu, depende ordainketa nola egin dezun, baina egia da, eta salaketa jarri noski ez, baina egia da nahiko komplikatua dela. Salaketa hauek, norabaitera iristen dira? Zaila da. Ze azkenen zuk salaketa bat jartzen dezunen, eta gehiago iruzur bat baldin bada, zuk esan behar dezu zeinek nork engainatu zaitun, ez? Eta zuk bereik erabiltzen dituzten enpresan izenak edo ez baldin badia existitzen, askotan ez diela existitzen, horregatik da iruzura, ez dira existitzen, ez dakizu zeinekin hitz egin dezun, igual izenak sandizkizu, baina igual ez da ez dira benetakoak, askotan ez da ez dituzte esaten, ez? Ez goaz galdetzen jendearen izenak. Orduan, egie da, investigazio lan hori nahiko komplejoa izaten dela, eta, baita egia da, ertzaintzak edo poliziak edo investigatu behar duten pertsonak baita ere oso erresisten dituztela kasuak. Orduan jarriko gara, uda iristear da, nik nire oporrak nahi ditut, topatu nahi dut zerbait, eta sartzen naiz webgune batean. Eta iruditzen zait, hemen gauza interesgarriak daudela. Zer begiratu behar dugu webgune horretan? Lehenentzuk zerbait aipatu dezu ez, lehenengoa izango zen, normalen webguneak azpiko faldoian edo ukitzen dute abiso legal edo jartzen duen apartado bat, eta bertan azaldu beharko luke enpresan izena, zifa, pertsonan deneia bezala identifikatzeko balio diguna, eta helbidea zein dan, ez? Horrez gain baita ere, URL-ean edo interneten jartzen dan helbide horretan, .es, .eus, beharrean .net baldin badauka, edo karaktere bereziak baldin badauzka baita ere, deskonfiatzeko zantzuak izango lirateke, eta azkenik, lehen esan dugun bezala, ordainketa metodai dagokionez, ez izatea ordainketa hori o kriptotxamponetan edo transferentzia bidez, baizik izatea, pasarela seguru batean, o PayPal bidez, edo olako modun batekin. Iruzurgileek udako aldi baterako lanpostuen bilaketak ere, entzun dugu, erabiltzen dituztela iruzurre egiteko. Hau da, gaiztakeriaren gaiztakeria. Azkenen jendean, kasu honetan behintzat, jendean daukan beharretaz aprobetxatzen dira ez. Zezuk, ze pentsatuko duzu, lana bilatu nahi duzu, iragarkia ikusten ditezu, eta interesatzen bazaizu ez, ze pentsatuko duzu horren atzen baita ere iruzur bat egon daitekela. Egon daiteke. Eta azken aldin atera dira notiziak adibidez, Soroslen iragarkiak jarri dituzte, Sorosleak behar diela eta gero ikusi da ez dela benetakoa, edo hotelek kontratatu behar zutela pertsonala eta hori ere ez dela benetakoa izan, eta azkenen honen bitartez saiatzen diena da jendean datu pertsonalak lortzen, bankuko kontu korronteko zenbakiak eta bar, eta horren atzetik dirua lortzen. Zepena, ze hor, lerro artean dagoena da, aprobetxatzen dutela zaurgarritasuna. Zu zaude, edo lan bilari zarelako behar duzulako soldata bat, edo ezin duzulako ordaindu beste nonbait ordainduko zenuken bidaia bat, edo jendearen egora zaurgarri aprobetxatzen dute. Eta jendearen beharrak. Azkenen zu beharrean zaudenean, behar dezu, eta hori lortzeko aldezuna egiten dezu, ez? Eta egotea
Gero beti dago ez, jendeak esaten eske nik uste nun benetako azala konfiatu nun, ez? Bere zala behar luke. Claro. Eta ez luke zertxarri gertatu behar. Baina gaur egun eta internetakin batez ere, pues, egoera hau, iruzurgientzat erraztu egin da, eta tamalez beharra dukaten entzat zaildu, ez? Ja ez dakizu, ja ikusten dezunare, ez dakizu benetakoa dan, edo ez, orduan, bai. Eta gero zepena baita ere, lotxaren elementua sartzen delako horrez, gero pentsatzen dut jendeari baita, lotxa puntu bat emango diola onartzeak engainatu naute, bai. Bai, ze denok dakiguz ez dan egin beharrez, baina gero ez da inerresa. Bai. Ze, egunan arabera denok ez dara ez dauzkagu egun berdinak, batzutan egon gaitezke bazakit, nekatuago, o atentzio gutxiagorekin, eta lotxan kontzeptua, lotxa elementu hori sartzen danean ekuazioan, egia da, gauzak zaildu egiten diala, ze lotxa ematen dizu esatea, zure ondokoari, zure lagunari, edo zeini ez, ze denok dakiguz ez dan egin behar, baino, ez da erresa. Gero, batzuetan egoten dira horrelako kasuetan, ez dakit hemen kontsumitzailearen bulegoa, edo horrelako, ez dakit, heldulekuren bat gertatzen bazaizu laguntza eskatzeko behintzat, naiz eta, salaketaren aipatu dugu askotan, azkar egiten direla, baina badago zerbait? Badago, eta telefono bat ere jarrita daukate, beharra daukanari laguntzeko, eta azkenen baitare kontsumitzaileen elkarteak dira, egon daitezken iruzur hauetaz informazioa ematen dutenak, ze azkenen egunerokotasunean denetik ikusten dute, eta aukera hori ere badago. Zein da zuk horrela, ezakit egokitu zaizun, iruzurren baten berri izatea horrela zerbait, arraro xamarra edo atentzioa eman dizuna? Iruzurra baino gehiago, nik uste, lapurreta bat izan zala esango nuke, baino egia da oso, atentzio asko ditu zidala, eta izan zan, lagun batzu juntzien duela pare bat urte edo porretan, alokatu zuten ez denok, egin izan hori deun bezala, kotxe bat, alkilerrekoa, eta alojamentu batetik bestera juteko, orduak askotan ez duteko inzitzen, ze bat oso goizutzi behar dezu, eta bestea arratsaldean beranduago, orduan, tarte ordu hiloiek ez, bazkarrago pasatzeko ondartzara jutara bakizuten eta maletak utzi zituzten kotxean maleteroan. Bueltatu zian, dena normal zeon, kotxea itxuraz ondo zegon, juntzian bigarren alojamentu hortara, eta maletero irikizutenean maleteroan ez zegoen ezer. Eta juntzian bango poliziaren gana salaketa jartzea, eta esan zioten udara hortan asko ari zala gertatzen, eta lapurrek egiten zuten azala aplikazio baten bitartez, ja hartuta zeuzkatela, alkilerreko kotxe edo enpresa horren bastakit datuak edo kodigoa edo danadalakoa, eta ordan sarraia behartu beharrik izan gabe aplikazioan bitartez irikitzen zituztela, orduan, klaro, zuk itxura zetzen unez ikusten dena normal zegon, bakarrik, maletak falta ziala, bakarrik, klaro. Orduan, denetik pasatzen da udaran. Kotxeekin entzuna daukat baita ere, alokatzen dituzun kotxeekin, gomendatzen dutela beti, erabili aurretik grabatzea badezpada, zegero batzuetan alokairuzko enpresa batzuk saiatzen dira, ez? Zuri esatena, zuk egin diozu. Eta frankiziak oso altu jartzen dituzte, eta orduan... Eta atzerrian bazarete oso garrantzitsua da, haiez kotxearen maleta lapurreta horren aurrean, nazioarteko aseguru batek kubrituko lizuke maleta hoien prezio majo bat. Justifikazio berezirik gabe. Eta horrek ere, ematen du lasaitasun puntu bat. Askotan, bidaia seguroa osasun zerbitzuekin lotzen dugu, eta batez ere estatu batuetan, edo osasun sistema pribatua dauden lekuetan, eta oso beharrezkotzat, eta baina hortik aratago bestelako zerbitzuak ere eskaintzen dituzte. Eta presio nahiko txukunean borrokatuta, ze aseguruekin beti borrokatu, berda? Nik oraindik gogoan dut aseguru batek atzerrian furgonetan lapurtuta eskatu zidatela nere ibilgailuak maletentzako espazio aislatu, itxi eta aparteko bat zuenaren ziurtagiri bat. Ziurtagiri bat. Eta... Ziurtagiri nondik ateratzen duzu? Ez da existitzen. Baina hori da nekearen jolasa. Eta horren erantzun nien, esan nien. Kaixo, zer moduz, un batzuk dira email bat idatzi nizuela, hau erantzun didazue, eta bi gauza esan behar dizkizuet bat ez dela existitzen, zuek aipatzen duzuen ziurtagiririk, beraz alperrik ari zaretela, eta bi, nekearen estrategian ari bazarete, lasai. Ni oso indarrez nago, eta nio duzuen denboran jarraituko dugu. Eskerrik asko eta laizter arte, 5 egunetan dirua kontu korrontean zegoen. Baina hortara jokatzen dute. Eta nekagarriak dira, baina ordaintzen dute,
ia beti eta bestela badaude abokatu zerbitzuak, abokatuak bezala, bazuen eskubidoiek aldarrikatzeko nekatuta edota galduta bazabiltzate. Baina bai, bidaia seguruetan osasun sistemez gain, eta askotan, ez da, itagineko min batengatik bakarriak konpensatzen dizu bi astetarako 80 euro ordaintzea seguro bat, baina horrelako zerbitzuak ere lapurretak, maleta galerak, askotan konexioen arazoak eta bar, muga batzuekin, ordutegi oso estuekin bazabiltza kaso ez, baina kubritzen dute eta ondo datoz bai. Bai. Borobiltzeko, ze aholku emango zenuke? Bueno, ez ez zer berrik esango, baina, kontu ze biltzea, gauzak egin baino lehen bi aldiz pentsatzea, pagotxa gaur egun ja gerozta gutxiago existitzen diala, eta oso somerke zerbait ikusten balin badezu, konfiantza gehiagirik ez jartzenko hortan, eta bueno, gero egunen kasuan nahi lehen esan deguna ez, gure esku egon daitekena errebisatzeko egin baino lehen, askotan laguntzen du baita ere iritziak edo erreseinak begiratzeak, ze horrek ere pistasko ematen ditu, eta, bueno, honekin ez du esan nahi beti beldurrez bizi behar degunik, baina tentu zibiltzeko, baina ondo pasatzeko noski. Bueno, Maite Tolosa, emabakatuak, eskerrik asko gomendio hauengatik, eta eskerrik asko denboraldi honetan zehar, zure irakasgai guztiengatik, asko ikasi dugu, Eskerrik asko zuei, eta esan nahi dut, ni hemen egoteko nire lankide Karolek bulegoan egon behar dula, zik eskerrik asko baita ere. Eskerrik asko Karoli, eta gehiago esango dugu, zure traineruak aurrera egiteko, Karolen paladak ere beharrezkoak dira, hori ikusi genuen, Hondarribiako itsasoan nola bizi izan genuen. Aizue, geratu barko dugu, normalean kolaboratzaileekin esaten dugu, atorren urtean ikusiko dugu elkar, ez duekin igual kontratu bat, ozrait egin barko dugu, baina iraietik aurrera ema abokatuak gurekin izatea ere, gustatuko litzaiguke, beraz. Guri ere bai, así que... ikusiko dugu elkar, zaindu asko. Eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrik egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Aspalditik gatoz, urrunera goaz,
Aspalditik gatoz, baina egan egiteko saltzara. Egunaren amaierarekin, eguzkiaren azken izpiekin eta zerua kolorez aldatzen den unea. Argitik iluntasunerako trantsizioa da. Egunaren eta gauaren arteko muga. Hori da Ilunabarra. Bilegi gaude ezurretarako. Agian horregatik du izen hori Ilunabar podcastak. Begirada ilunetara hurbiltzen delako. Ezkutuan geratzen diren historietara. Baina ez, iluntasunean galtzeko, baizik eta bertan dagoena ulertzen saiatzeko. Gaur, mundu ilun horretan murgilduko gara. Kriminologia kasuen aditu bihurtuz, edo saiatuz behintzat. Benetako krimenen atzean dauden istorioak, galderak eta giza alderdia aztertzen duen proiektu honen inguruan arituko gara. Horretarako, dena ondo ezagutzeko, historia honen sortzailea dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafera Leire Padilla. Eskerrik asko. Bueno, Leire, hemen bigarren kafean bi galdera ofizial egiten dizkigu gonbidatu guztiei, eta nik biak botako ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bakarra erantzuteko. Perfecto. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, Leire, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin de kontatu guztia, jaio zinenetik orain arteko guztia. Kontatu dezaket etapa bat. Etapa luzago, laburragoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera, eta bigarrena laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Eta, klaro, kriminologian aditua den norbaiti galdetzea, hileta baten inguruan, baina, bueno, esan bezala, zuk aukeratu behar duzu, pelikularena edo hiletarena nahiago duzuna. Jo, eske hiletarena ona da, ez dakit, ez dut inoiz pentsatu, baina, hola, iluna ez da nezer, oza, nahiago, hola, kolore pixkatekin, nagia da, bueno, bizitzaren bukaera dela, baina, bueno, baita bizitzaren ospakizun hori, ez da? Nik uste, holako zerbait, hola, loreak eta asko uste zaizkit, no, bueno, danak zerbait politia, espero eta esate, eta horrelakoa, bai. Geratzen da, apuntatuta hemen gobidetu guztiek bezala, eta orain ja mamian sartuko gara, ez? Azken erantzuna izan detik ez? Egia da, denboraldiko azken erantzuna. Eta nordaki, galdera hauen azkena, kaso datorren denboraldirako goiurik galderabek aldatzea erabakiko badu. Egia da. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Hasteko, zer da Ilunabarro? Nola aurkeztuko zenioke podcastan proiektua entzun ez du norbaiti? Ilunabar True Crime podcast bat bada, eta, bueno, horrekin saiatzen naizena da, benetan gertatu dian krimenak eta, nola esateten, ondo, goxo, errespetuz tratatzen, eta morbo hortaz urruti. Gertatutakoak, azkenen pertsonak dira, ez dira pertsonaiak, benetan sufritu dute, bai biktima zuzenekoek eta baita bere familiartekoek, eta orduan, nire podcast honetan saiatzen naiz horri, garrantzi horri ematen. Benetako pertsonak izan da, noiz ikusi zenuen, o noiz pentsatu zenuen, zaela unea horrelako kasua azaleratzeko. Noiz egin zizuen klik bat. Oso galdera hona da, podcast piloa daude, hemen nik danak edo asko kontsumitu ditut eta nire ingurukoak ebaita. Eta egia da, batzutan esaten lago, hemen sartu dute datu bat gehiagizkoa dela, edo bigarren mailako biktimazio bat sortzen dutena, bai biktimarentzat eta baita familiartekoentzat, eta niko horrela nuke egingo, gero baita esaten eske euskeraz ez da, tardun esaten igual hor dagoen ere un momentua edo, eta txoko hortan sartu naiz. Eta izenburuan gatik Ilunabar, histori ilunak direlako, beste erantzunkizu dauka, zure historia atzeko bat da. Ez horren besteako ez. Baina egia da nahi hitz-jokok pilo bat gustatzen zaizkitela. Eta orduan adiezuko oso ondo esplikatu zu hasieran, Ilunabarra zer dan, baina gero baita ere iluna eta abar, ez da? Ez da bakarrik iluntasuna, zerbait gehiago bada historiak eta badaude atzetik, eta horrekin ere bai jolastu izan nahi dut. Aipatu duzu True Crime generoko podcastak, telesaiak, pelikulak, arrakasta handia dutela gaur egun. Zure ustez, zer erakartzen gaitu beste?
Badago jendea morboagatik kontsumitzen dutena, hori betikoa da, baina baita ere, eta hori nik emateten da, ez? Kriminologiaren puntu horretatik ulertu nahi deulako, zeba. Osea, zergatik pertsona bat jeikitzen dago izian, edo atxaldian, eta erabakitzen du norbait hiltzea, edo akatzea, edo lapurreta bat egitea. Berdin ditze tipo krimena, baina bai. Badago mito bat esaten dutena emakumek askoz gehiago kontsumitzen ditugula. Ez da mitoa, Ez da mitoa, egia da. Bai. Datuak daude. Datuak daude. Eta zergatik ote da? Bueno, hor bai, teoria desente daude, baita bat da, pertsona hori ulertu nahi dugulako, beste batzuk salbatzaile bezala posizionatzen direlako, nik asko maiteko nuke, eta nerekin etzun erabaki hori hartuko, eta nik zainduko dut, eta nik ulertuko dut, eta bai, teoria desente daude, baina egia da emakumea gehala igual psikologiatik, gehiago interesatzen garenak eta bai. Bai, gizonatzkoak igual, violentzia horretan edo sartzen direlako, estadistikoki, ez da nire idea, baina bai. Gero agian ere, jendeak bere bizitza historia horretan islatzen du, edo islatu nahi du. Bere bizitza historia bat bihurtu. Hori bai, hori paranoia. Erromantizatzen pixkat bai. Sarreran aipatu dut, zure podcastak ikuspegi bereziago bat duela ez, gertukoagoa, benetako historiak kontatzen dituzu. Nola azalduko zeintuzu ikuspegi horiek? Jo, nik uste, nik biktima eta biktimario desentekin lan egiteko sorte ukidet, eta beti izan dut pena hori, etiketa horrekin egoten direla beti, eta beraiek pertsonak dira, ez? Osa, izena bizenak dituzte, historiak dituzte, eta horrelako true crime-etan eta ikusten zana zan, askok ez dituztela pertsona bezalak tartatzen baizik eta, biktima bat, biktima bi, biktima... Eta, ez, bat da leire, bestea da goi hori. Beraiek beren bizitza zeukaten, bortxatuak izan baino lehenago, edo, eta orduan, hori ondo zaindu nahi dut, errespetuakin, eta, horrekin, esan dut, igual ez dela lortzen, eta igual biktimaren bat edo kontaktuan jartzen zaite esan ez, barkatu, kendu, baina, egia da, lehenako, podcasta, aurkeztu baino lehenago ikerketa prozesu hori ondo egiten saiatzen naizela, datuak eta ondo zehaztu, eta gero pertsonekin kontaktuan jartzen bali bat naiz, amazing, oso ondo, baina bestela, behitu, mezu bat idatzi, esateko berdena ondo dagoen, oraingoz bi kasu bat argitaratu zu, bigarrena falta da, hori galdetzen ninguan, atzetikan dokumentazio lan handi dago? Bai, ez da pentsatzen dut. Bai. Baina, hor asko uste zait, nire lana da, asko uste zait. Lehenengo atalarekin Gypsy Rose Blanchardren kasua da. Zergatik kasu hori lehenengoa? Egia da, 11 urte beteziala, eta nik pentsetuta nukan, ekaina alden edo aurkeztu nahi nula podcasta, eta behiratu nuen, garai hortan ze kasu edo egon liteken, eta gero gaina Gypsy Roseen kasua oso esanguratsua delako, igual... Momentua da, gaina justo Gypsy Rose duela oso gutxi ateratzen kartzeletik, eta zen, igual, hau da momentua. Aprobetxatu. Haian aprobetxatu pixkat kontatzeko gainetik, ze igual entzuleren batek, ez baduzu ezagutzen kasua entzuni podcasta, baina ingo dugu laburpen txiki bat, Gypsy Rose Blanchard da, emakume bat oso gaztetatik, bere amarekin bizi zen, gurasoak bananduta, eta amak, Munchausen by proxy, ez? Deitzen da, gaixotasun edo trastorno horren bidez, eramaten zuen erabat denbora guztian gypsy medikutara, eta asmatzen zituen, alabak gaixotasun hau dauka, eta gero beste hau, eta gero beste hau, eta gero beste hau, eta gezurra zen, eta gypsy heltzen joan zen alaba, geroz eta gogorragoa zen bere bizitza, eta azkenean, ez dugu kontatuko, odo bai. Esan kontatela, sabe? Kontatu daiteke, ez da? Eta gero, detaileak eta... Oi da. Podcastean. Hori da. Azkenean Gypsyk ezagutu zuen mutil bat, eta, harreman moduko bat edo sortu zuten, eta mutil hori azkenean egun batean etorri zen Gypsyren etxera, eta mutil horrek Gypsyren ama eraile egin zuen, eta, harrapetu egin zituzten, eta kartzelara sartu zituzten, bai mutile eta baita Gypsy bera ere, eta Gypsyri urte gutxiago zerri zizkioten, eta atera da kartzelatik. Bai,
Hola, oso gainetik kontatuta. Baina oso bai. Ideian agusea hori da, bai. Eta gero, orain Instagramen ari zara hor, pixkat, emozioa jartzen, publikazio, bigarren kasu bat ere badagoela. Bai. 3. pista bat falta da. Bai. Eta egit, azken une honetan publikatu zuen, goizea pitzat ez. Ez da bandeka publikatuta. Badago jakiterik, zein den? Vale, kasu ez dut esango dut urrengo pista zein da. Vale. Gero jendeak pentsa dezala. Hori da. Da, liburutegi bat, medikuntza liburuak daude, frantsesez daude, eta, bueno, hor utziko dut. Bueno, komunikatzeko ere, aipatu behar dugu ez, Xabik esan duena, saretan, ari zarela pistak jartzen, badakigu familiar ere oso komunikatzaile onak dituzula inguruan, jakinet lagundu dizute honetan, edo zure kabuz ari zara? Nere kabuz ari naiz, baina egia da batzuetan galatzen dietela, en plan, hau ulertzen da, edo hau nola esango zenukete, bai. Hoi, aprobetxatu egin, berda? Noski baiet. Eta ari zara gozatzen prozesu honekin, pista jarri eta jendeak ez jakitea oraindik zer den, eta... Jendeak galdetzen du ez? Bai. Hirugarrena, kasu honetan. Pribatutatik, eta edatzen den blande. Entzulak kokatzeko, bigarren kasu honetan, lehenengo publikazioa kotxe beltz bat, limusina beltz bat da, eta bigarrengoa, ez dakit nola esaten, no? Fonendo bat. Fonendoskopio bat. Eta hirugarrena liburutegi bat. Zeote da. Jendea gongo da, ja, entzule. Gorka ero egongo da. Bai, seguro proposamenen bat baduela izo, bai. Eta etorkizunari begira, jakiterik badago zenbat kapitulo zein da zure asmoa? Egia da, nola nire kabuz egiten deten, saiatu beko naizela 5 kasu egiten, kasu bakoitza ingoa hilabete bakoitzero, zinden lehen gehiago eman. Eta, hasiera baten nire ideia zen, kasu bakoitzeko atal batian, kasua esplikatu, eta bigarren atalian, aditu batekin edo, debate moduko batekin, edo hitzaldi, ez dakit. Sola saldi bat. Bai, olako zerbait, handikan, hasi berri naiz, ordu, ezin dut gehiago egin, baina, ideia hori da. 5 kasu eta pistakin eta zer gertatzen duen. Eta kasuak aukeratzerakoan, gaiak ere zehazki behatzen duzu, badituzu gai batzuk bai jorratu nahi dituzunak? Bai, egia da, bai oso galdera hona da, egia da denetarik jo nahi ditela, ez? Ez bakarrik bortxaketak edo emakumeen aurkako krimenak, baita, ekonomikoak ez dira horren true crime podcast bezalakoak, baina egia da horrelakoak ere jorratuko direla, baina oraingoz ez. Psikologikoki oso interesgarriak direnak tratatu nahi ditut, hori... Ez direlako eroak, ez da? Oso azkar erabiltzen dugulako, hoi burutik honda, ez, horratzetik zerbait gertatzen ari da, pertsona horri ez dio buruak klik batekin goizian goiz eta listo, horrelako kasuak ondo aztertu nahi dut, bai. Eta gero, maila pertsonalean, aipatu duzu hasi berria zarela, munduan sartu berria, pertsonalki proiektu honekin, zer ikasi ozu hasi zarenetik? Edizioa, produkzioa. Hori super zaila dala, nire miresmen guztia, igual kasu ikertzeko eta eski azkenen hori ez, niri asko gustatzen zait horrelakoak egitea, orduan irakurri, oso guztua. Baina gero, grabaketa egin, editatu, horrek ematen dit egun guztia. Talde horretatik, entzulen feedbacka jasozu? Bai, egia da, batzuk esaten diatela, musika oso ondo, baina igual, jeitsi fiskat, bale, horrenkoako. Eta amaitzen joateko, podcastaren gaiarekin amaitzen joateko, ideia bakar bat atera beharko bazenu orain arte egin duzunarekin, zer izango zen, ze ideia aterako zenuke? Ez dakit. Errespetuak egin lana egin nahi detela. Biktimak eta baita biktimarioakin, azkenen bat pertsona direla. Bakita asko errepikatzen naizela, baina esken etzat oso garrantzitsua da hori. Orain artekoak, batzuetan ikusi ditudalako esatezola, barkatu, baina igual hori etzan kontatu behar, edo igual podcastlariak bere
opinioa ematen gulako, ez? Bere iritzia ematen du, ez dakizeta, hori guztizka. Ez du ez ematen, ez du informaziorik ematen, eta pertsona hori, izaia... Epaitzen. Bai. Azkenean, entzuleok ere badugu ardura horretan, zer kontsumitzen dugun, eta Iunabarrek ematen digu aukera. Batetik euskerazko true crime delako, eta uste azpimarratzekoa dela euskeraz, eta horrekin lotuta, Bartzelonan bizi zara. Balio dizu podcastak hizkuntzarekin, lotuta jarraitzeko? Pillo bat. Hoi da galdera. Egia da, nire inguruko, bai lanean, bai bizitza pertsonalean, gutxi dauzkatela euskaldunak, gero, lagunak bai, eta Bartzelonan baita bi abonatarrak daude, orduan. Super ondo. Baina, bai, eguneroko bizitzan ez hemen bezala erabiltzen, orduan, esaten hau da perfektua. Nire burua... Ez deskonektatzeko, ez da, gaina beti galetzea jate leire eta nungo da, Euskal Herrikoa, eta orduan, identitate hori superpolitia da, eta adibidez, nire bikotekide irlandesa da, orduan ez da du, bere giri lan hortako lagunekin da, leire eta Basque Country eta nire como, Orduan hori daukagu podcasta True Crimeari buruz euskeraz, eta gainera, aditu batek gidatutakoa, ze berriro errepikatuko dugu, kriminologian aditua zarela, eta 2012tik memoria historikoan, giza eskubideen urraketetan, eta kriminologian orokorrean aritu zarela, eta uste dut entzulek badaukagula ardura baita ere, aukeratzen dugunean, ze egia da Gypsy Rose Blanchardri buruz, jartzen balin baduzu bilatzaile batean, podcastu ugari agertuko zaizkizula, pixka bat filtro hori egitea ere, entzularen ardura dela, eta edukita horrelako kalitatezko eduki bat, horren aldeko apustu egin beharko genuke. Bai. Eta ez dugu esan, Spotify entzun gai, ezta? Bai. Norbaitek entzun nahi badu, Spotifyen aurkitu dezake. Hori da. Mi esker, Leire Padilla, True Crimeko egilea. Zuei. Joango gara entzuten atal berriak ateretzen eta pista jarraituko ditugu. Mi esker. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarri nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan,
gu gira lehen indarra, EH baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zenbat okupatzen du gertakari batek, ez du toki bera, ez du toki bera, nere buruan edo amatxiren etxean, ez du toki bera, ez du toki bera, mendebaldetik kanpo notizietan edo eriaren altzoa. Oiana, zenbat okupatzen du jakituriak buruan? Wow. Ez dakipa, Wow. Diote jakiteak ez duela lekurik betetzen, ez duela okupatzen, baina bultza egiten du, Bai. Eta lekua inbartzaile informazio berriari, bai. Hau kontra esan bada, baina bai, ez du lekurik betetzen, baina era berean bultza egiten du. Zuko Juri, oroitzen dituzu horten gurekin kafe hutsa hartu dituzten arte estenikotako protagonista denak? Guztiak? Bai. Ez. Ez eta gutxiagorik ere. Bueno, a ber, normala da. Hori da, ez dut nahi, zute respetu faltarik egin nahi, edo ez kontua da. Bueno, hori, iraiaren 2an uste dut hasi genuela denboraldia, eta iraiaren 2tik gaur dela uztaiak 3, pentsa zenbat jende pasaden hemendik ez soilik kafe hutsa tartean, baizik eta bestela ere, gonbidatu gisa, hainbeste pertsona pasa dira, guzti eta zoroitzea ezinezkoa dela, baina, bueno, baizu, elkarrizketa batzutaz askotan oroitzen naiz. Geratzen dira horrela buruan, hiltzatuta. Haren nintzen pentsatzen zenbat pasa diren, 35 pasa dira ostiraletan. Badira. 35, Badira. Esan nahi dut gehi. Zuek egunero, beste hainbeste, gehi ostiraltan gehiago ere badaude, orduan. Aizu, eskerrik asko 35 pertsona hauei, Oianari baiezkoa emateagatik, eta orduan, Oianari baiezkoa ematean, guri ere baiezkoa emateagatik, eta gurekin kafe hartzagatik. Bai. Eta eskerrik asko Oianari euren atzetik, urtea egiteatik, gu ere biltzen gara besteen atzetik, baina hauek Oianaren ardura izaten dira, eta... Eta ez da errexea, ez da, gero eta zailago egiten zaite. Zergatik galdetu zuea guzti eta zoritzen naizen, ino azterketa egin behar didazu? Nik ez, Oianak. Bai, ze gaina askotan esaten duzue, karo, etzen nuen saioa entzun Oiana ez daki noiz, eta ez dakizu hori, eta orduan esan dut. Ea beraiek, elkarrizketak entzuten dituzten. Edo beraien mundu, ez. Oso errexea izango da, Juri, gaina zuri olako jokua gustatzen zaizkizu, ez? Bai, niri jolasa asko gustatzen zaite. Bale, bardun, bota ingo izkizuet, gonbidatu batzuek, esan dituzten esalditxo batzuk. Bai? Ez dira gonbidatu guztiak, baina, pistak ere ematen joango naiz. Hauen artean daude bai aktoreak, bai dantzariak, aterretzo eta jantzitegian aritzen den jendea, idazleren bat, ekoizleren bat, bai? Zer nahi duzue?
gonbidatuen izenak esatea eta gero esaldiak edo nola egitea nahi duzue? Hemengo gonbidatuen izenak, ez pixkat kokatzeko, bai. Ainhoa Aierbe kokatzen dugu. Aktorea, bai, hemen izan genuen, bere proiektuei buruz hitz egiteko. Maialen Alberro dantzari bat da. Dantzari gaztea, dantzaz konpainiarekin, zirkus SS-erekin ere, zirko konpainiarekin ere, lanean da bilena azken produzioan. Beste bat, Odei Iriarte Kapero Txipi. Hortan, Inigo etzen egon, ordungo juri. Hora bantaia. Bai, bera dantzaria da, baina horrez gain musika ere egiten du ekoizpen ezberdinetarako. Bai dantza ikuskizunetarako eta baita antzerki ikuskizunetarako eta nazioartean eta ibil izan da. Aimar Rodriozola hemen gertukoa, dantzaria, Pasaia Dantza Festivalean bere piezatxo bat ola estrenatu bartzuen eta horren inguruan batez ere aritu ginen. Asier Ormaza aktorea, kokatzen duzue. Bai. Saio Arroio eta Ainhoa Etxeberria etorri ziren jantziz laborategiari buruz hitz egitera. Ane Albizu berriz argia erakusketa eta dantza taldearen inguruan hemen izan genuen. Bai. Joritz Galarraga Kapdegi, hau ere dantzaria bera. Hainbat proiektutan da bilena, Bilaka kolektiboan adibidez. Jon Olivares aktorea, hau duela gutxi izan genuen, beraz agian hurbilago edo senti dezakezue. Naiara Beristain, nazioartean eta oso ezaguna da, eta hemen ere lan asko egiten ari dazken aldian, Atretzoan, Jantzitegian, Paco Revueltas aktorea, joan den astean izan genuena, bai? Aste hontan gaur, zarautzen okerrez banago, estreinalia dute. Maite Aizpuru aktorea, bera ere, Garazina basekin batera Adar Bakarra lanean adibidez, promesari txikiena, bueno, honi botatzen nahi naiz, daturen bat, Xabier Agirre ekoizlea, Txalo ekoiztetxeko nagusia, Arkaitzkano idazlea, baina antzerkirako ere, idazten ari da ez, lan ezberdinak, Nerea Gartzia aktorea, eta Ziomara Ormaetxe dantzaria. Ez dituzue gogoan izango, baina hortxe dituzue. Ados? Bai? Bueltatu nahi baduzue, hortxe daude. Ados? Esaldi batzuk, seguraski, batek baino gehiagok esan ahal izango lituzke. Ez? Batzuk igual dira... Claro, norbaitek esaten balin badu dantzan ere bizitzaren erdigunea da, seguraski dantzari batek baino gehiagok aipatu du hori. Hori da. Baina, pistaren bat igual gehituko dizu. Lehenengoa. Bai. Politena denak bat egiten duenean da. Oso prozesu polita da, elkarlanean lan egiten denean. Segurazki jende asko kesan. Saio Arroio eta Ainhoa Etxeberria. Zergatik? Bai, jantzitegia badelako, pixkat prozesu oso baten katebegi bat, ez? Oso garrantzitsua. Eta uste dut arte zenikoetan jantzia ezin dela diseinatu prozesu guztiaren kontzientzia edo izan gabe. Niri eraman hau antzerkira. Esaldi horrek, antzerkira eraman hau. Politena denak bat egiten duenean, ez dakit holtza irudikatu dut, eta antzerki obra baten atzan dagoen lantalde handi bat, eta nola elkarlana aipatzen duen. Egia da oso esaldi zaila dela hasteko, ze egia da, ziur aipatu ditugun izanetan, asko egongo direla ados, talde lana aipatu dute. Talde lanarena, bai. Eta zein esango zenuke dela, berdina? Aipatuko zenuke? Zakit Venga, bai, zeinigo oso ziur ikusi dut. Bai, bale. Bai. Toma! Honek merezi du. Bai. Kroketa. Xabi gorainduko du kroketa. Bai, hori aipatu zuten, ez? Polita den denek elkarrekin eta baina asko gustatzen zitzaiela hori. Prozesuan egon ikusten eta orain bai hau ez. Eta pixkat garrantzia ematen zioten hori. Talde lan horri. Beste bat, generoaren gaia oso presente daukat eta min handia ematen dit neska mutil banaketa ikusteak. Hau dantza da. Dantza da? Hau dantza da. Esango zenuke oraindik generoaren gaia hor dagoela igual. Bai, eta esaldi horretaz gogoratzen naiz eta nik badu nera postua. Nera postua da Odei Iriarte. Nerea ere, bai. Epa. Bai, Odei Iriarte, Odei Kapero Txipi, ez beritzen artistikoan nahiko, Kapero Txipi. Uste dut, izan zela dantzari bat eta dantzari gizon bat. Nere bigarren aukera Aimar Odriozola da. Lehenengo Odei Kapero Txipi. Dantzaria da, bai, gizona ere bai, baina ez da Odei. Ez da Odei, ara! Nere bigarren aukera Aimar Odriozola. Ez? Bale, orduan behar du izan... Bai, beste bakar bat gehiago dago, ez? Uste dantzarik izan.
Joritz Galarraga. Bai, Joritzek esan zuen, bai. Uste dut euskal dantzaren inguruan ari ginela momentu horretan, eta pixka bat aipatzen zuen, oraindik ikusten zuela banaketa handia zegoela horretan. Bueno, baina urbil ibilizarete. Eta Joritze gainera zemelena polita daukan barkatu. Hau da, oso komentario azalekoa, baina gogoan dute etorri zanean bere hile luzearekin, eta irudikatu nuen hor dantzan bere hilea mugimenduan, eta bai. Baina oso esaldi interesgarria. Dantzan badutela garrantzia, ez? Eta adibidez, Amaia Lizaran etorri zeguten iburura, Bai. Hile horrek ja ematen dio... Pelazo. Bai, mugimendua. Bai. Eta oso esaldi ona iruditzen zaita, generoaren gaia oso presenta daukat, eta min handia ematen dit neska mutil banak eta ikusteak. Eta egia da Joritzek era aipatu zuela, zeudela oraindik dantza batzuk edo dantzatalde batzuk oso bereiziak zituztenak nesken dantzak eta mutilenak. Eta beste batzuk berriz nahastu egiten zituztela, ez? Eta dene dantzatzen zutela dena, eta uste dut hor ere bera jarri zuela, eta bai. Beste esaldi bat, hau, narrexau. Nire gorputzean leku osasuntxu bat eman diot dantzari. Hau Maialen Alberrok esan zuen. Wow, nik hain garbi bali maukago jurik, gehi bat egin dut. Maialen Alberrok esan zuen. Bai? Badakizu zergatik oroitzen nahi zen. Begira. Iruditu zitzaidalako oso elkarrizketa oso eskuzabala, bere aldetik, hitz egitea, mai gainean jartzea, ez dela beti osasuntxua dantzarekiko dantzariek duten harremana, eta berak orain bai lortu duela, eta aipatzerakoan, pixka testu inguruan jarri zuen, eta aipatu zuen, eta uste dut, dantzari gehiagok ere aipatu izan dutela hemen, ez? Gogorra, batzuetan irakasle batzuekin harremana ez zainona, eta iruditu zitzaidan eskuzabala beraz, bai. Oso argi eta oso ondo, bai. Eta Maialenek ere badu hile bat, dantzarako. Beste bat, hasierako txinparta izan zen, hasierako txinparta ura izan zen, denok aztoratu gintuen aurkikuntza ura. Nola iraganeko objektu eta hitzek duten gaur egun oihartzun bat. Nik gogoan dut esaldi hau. Bia, dantzari bat gure paretik pasatzen. Katixa. Dira, izan genuen iaz edo aurrekoan, bai. Denok aztoratu aurkikuntza, nola iraganeko objektu eta hitzek duten gaur egun oihartzun bat. Markaitzkano izan daiteke? Bida, oso arkaitzkano da esaldi hori, egia da. Nik uste dut esaldi sakonena dela, eta bai arkaitzkano. Epai! Bai. Etorri zen nor naizen baneki lana aurkeztera etorri ziren bera, Aline Etxeberri eta Maialen Diaz, eta pixka bat historia edo nondik abiatu zuten galdetzean, eta ze lan egin zuten idazketa prozesu horretan, Fuxan haiekin batera, hori kontatzen zuen pixkat, aurkikuntza, sorioneko horrek abiatu zuela, nor naizen baneki lan horren, azia. Urrengoaren erantzuna badakit. Baina oso, eske batzeko zerrexia dira, Ez, ya está. Punk. Jon Olivares. Jon Olivares da. Nire pertsonaiak ez epaitzen saiatzen naiz. Bai, hau Jon Olivaresek esan. Bai, gainera duela oso gutxi izan da, eta nik uste dut niri oso grabatua geratu zitzaidan. Bai, ze egia da, Jon Olivaresen errealitatea, eta egin duela poliziaren papera, eta kide baten papera, denetarik egin duela, eta horretarako ez epaitzea, aizu teknika garrantzitsua da. Bai, eta ni beti olakoak entzuten ditudanean, ez, nola lantzen duen jendea pertsonaia, nola sortu gelditzen aiz hor harrapatuta, eta ze lanketa eta ze esaldi politiak esaten dituen jendea, bai, eta oso garrantzitsua irutuzitzen Jonek esan zuena. Hau ere, tita harrapatuko duzue, ze, oindala gutxikoa da. Kaleko antzerkia demokratikoena da. Ui, zinek esan zuen hau. Ui, ez? Nik ez daukate... Paco Revueltas. Ez daukate oinargi. Oiana. Bai. Noa, horrezko matrikularen bila, Egin bar genuen, zea, ez marratxoak egin bar genituen. Bueno, ez, bale. Paco Revueltas Urdinez. Oso ondo. Horrela ari zara, bai. Frantza egiten ari da. Ez, zein dagoeneko esan ditugun. Daukazue artxibo erantzunik gabeko artxiboa, ez da? Bai, zau erantzunik hemen. Nik jarraitu ja Urdinez, Maialen Alberro, Saio Arroyo eta Ainhoa Etxebarria, Joritz Galarraga, Jon Olivares, dagoeneko erantzun ditugunak. Bale. Baten bat uste errepikatu dudala,
Maialen Alberroren bi zeuden egia da. Eta nik borratu dut pentsatuz doble zenuela. Ez, hori ez. Eta nola dakizu Maialen Alberroren bi zeudela? Ez, bi aldiz izena bi aldiz zegoela zerrendan. Ez zen bi aldiz zegoelako, ez. Bai, Pakok aipatu zuena, Barsanti Antzerki konpainiaren sorrerari buruz aritu ginen, eta beraiek sortu zuten, Juanjo eta Aritzarekin batera sortu zuten, pixkat kale antzerkia bultzatu nahi zutelako, eta ikusten du, edo beraientzat garrantzitsua da, hori edo zeinek ikus dezake pasatzen den bat, gelditu daiteke momentutxo baten, gero Joan, gazte, heldu, ume, pixkat, hortxe kalean daukago eta hori aipatzen zuen. Beste bat, hiltzen naizenean, hau Goiuriren bi galdera, lehen galdera horietatik ateratako erantzuna da, hiltzen naizenean, nire divina argazkia jartzea nahi dut. Ai! Zagit hor inogo bat zegoen, ai, oso esaldi hona da, baino... Hautagai bat dut. Nuke jakin aipatzen zuen, zeukala bere argazki bat, horla oso divina zegoena uste dut, taula uretan, baino jantzian edo, eta norraitek esan zuela, edo esaten zuela, hau da, nire epitafioa edo nahi dut hor jartzea argazki hau, hortxe. Ez dutuko gantzen izan zen, ze ona divina argazkiarena. Aktorea da. Ainhoa Ierbe. Ez. Rebotea. Ez dakit esaten dute, Maite Aizpuru. Maite Aizpuruk esan zuen. Bai, esatezun ez, argazki hori asko gustatzen zitzaiola, eta hor nahi zuela bere hileta egunean, hortxe egotea. Zeona. Beste bat, zuhaitz baten atea irekitzen dut, hau da, aurratu indut pixka, zerbait. Baina ez da pista honena, zuhaitz baten atea irekitzen dut, eta nire pertsonaia hor dago. Bere emozio eta gainontzekoekin, eta jazten ditut bere sentimenduak. Wow. Hau zailagoa, ez dakit gogoratuko duzuen. Wow. Hori egiten duela ez, ogultzara atera aurretik, argi dago aktore badela. Nerea Gartzia da. Ez. Ez duzu erraz, bat zaila jarri behar nuen bat, behintzat. Ze zaila. Ez dakit. Hau da, aktore izateaz gain beste lan bat ere egiten duen pertsona. Bat. Ui. Hori da agian, horrek utzi zaituzte deskolokauta seguraski, Ui. Ode Iriarte, kapero txipi. Egiten ditu dantzaz gain beste gauza batzuk, baina ez da bere esaldia. Bordun ziomara geratzen zego. Ez? Nahiara beriz. Ez. Esango dizuet? Saio Arroyo eta Ainhoa Etxeberria ziren jantzizekoa, baina saio aktore ere bada. Claro, nik ja markadutan eukan erantzun bezala eta bai. Eta berak aipatzen zuen hori ere oso lagungarria zela, pertsonaia janzterakoan, berak ere garrantzia handia ematen ziolako, horri, janzteko momentu horri, eta hoxe. Beste bat, hau oso esaldi simplea da, baina batzutan dantzatzera noanean pentsatzen dut, emanaldiaren aurretik, gaur gustora eseriko nintzateken ibutakan. Ze hona esaldia. Batzutan gertatzen zaigu, hor indi behar da, emanaldia. Bau, Ode Iriartek esan zuen. Ara. Baina, argi dago. Asier Ormazak. Ez? Dantza. Dantza barkatu. Dantzatzera noaren. Aimar Rodriozolak. Aimarrak aipatzen zuen. Batzutan, gustora ikusiko lukeela ere zerbait, eta esatu, batzutan hortxe arki, ongo nintzateke. Beste bat, telebistan txikitan asko ikusten dituen Backstreet Boysak. Txaketa bat hartu, alderantziz jarri, eta horrela hasi nintzen dantzan. Hau bai, Odei. Ode Iriarte, kapero txipi, berak aipatu zizkigun Backstreet Boysak egia da. Txikitako oroitzapen horietan. Egia da. Dantza gure herriaren alde egiteko beste modu batzen. Arraza da. Ane Albizuk esan zuen. Bai. Eski hor sakontasun puntu hori ere. Argia dantza taldea zari ginela Santelmoko erakusketa asko gustatzen zaite esaldi hori. Herria egiteko modua eta asko goratzen naiz elkarrizketa horrekin. Bai, zaipatzen zuen, jendeak esaten zuela, baina hori egingo duzue dantza eta berak ikusi zula, bai, dantza da, kasu honetan nire herriaren alde egiteko nire modua. Beste bat, antzerkia krisi permanente batean dago. Hori seguraski askok esan dute. Baina denetari dago, antzezlan guztiak ez dute berdin funtzionatzen. Hau Xabier Agirrek esan zen.
Nik ere ara esango nuke. Bai. Hau ja pixka bat ez, ekoiztetxetik, eta bueno. Bai, eta urte asko antzerki gintzan daraman pertsona baten ahotik, ez? Bai. Eta antzez lan guztiek ez dute berdin funtzionatzen, batek igual sekulako arrakasta, beraien kasuan larratonerak izan zuen sekulako arrakasta, eta horrek, baina beste batzuetan ez da alaxen hartatzen. Beste bat, zortea eduki dut lankideekin, bestela lanbide hau oso gogorra litzateke, hau asko esan dezaketen esaldia da. Hori da, hau da mundu guztiarentzat, baina Ainhoa Ierbe izango da. Bai, hau Ainhoa Ierbek esan zuen. Karo, eske ja deskartatzen aizeate, katxizarri banitu bakoitzetik. Egia da, aritu ginela, gauza asko egin dituela eta nola aritu den. Eta, aipatu zigun, kaka ikuskizuna sorpresa jaso zuela deia, eta belaunaldi eta lan egiteko modu desberdin horrekin oso pozik zegoela, eta... Juri, zen memoria daukazun, elkarrizketa horretaz gogoratzen naiz, bai. Bale, beste bat, titiritero moduan ikusten gaituzte. Ingeniaritza eta maila altuagoko lanak ondo ikusia dira. Horti beherakoak, gaizki. Ui, zesaldi ona. Baina... Hau izango da, Asier Ormaza, Bai. Pixka bat artearen inguruan ez nola ikusten zen artean edo kulturan dabilen jendearen lan hori, eta berak aipatzen zuen, hori sentitu duela askotan, ez? Titiritero moduan ikusia sentitu dela edo. Beste bat, pixka luzesiagoa. Lan artistikoa garatzeko era egunero da. Zerbait probatzen hasi eta orduak pasa. Hor mantendu. Bapatean beste ikuspuntu batetik ikusi eta agian beste modu batera enkajatzen du. Egunero lan egin eta inspirazioa etortzen da. Wow. Ziomara, horma etxe. Errepikatzen da, pertsona. Pista hona hori. Pista. Egunero lana egin eta etortzen dela. Igual arkaitzkano da berriro ere. Ez? Agian esan du nizpait, Da, bi lanbidetan aritzen den pertsona bat. Horrek eramango liguke edo kapero txipira. Edo? Saio arroiora. Edo saio arroiora. Saioa bi aldiz izan dugu. Eta hirugarren badago jana. Nik uste dut, ez. Kapero txipi. Bai, Toma! kapero txipi da, bai. Eta hau aipatzen zuen, dantzaren atala baino musika nola sortzen zuen galdetu genionean pixka bat. Eta hori probatzen hasten zela, ordua pasatzen zirela, agian batean etzula funtzionatzen, baina gero hor jarraitu eta hortxe sortzen zitzaiola. Atretzeko lana ondo egiten bada, ez da ikusten. Hau jantzi zelabekoek esango zuten? Ez? Beste atretzistaren bat badaukagu hemendik. Atretzeko lana ondo egiten bada, ez da ikusten. Zalantza daukat. Ai, zeinek izan du hau. Nik ezakit ezaten. Nik esango ditut, Nerea Gartzia. Ez? Ai, Naiara Beristain. Bai. Ja gutxi gehiago gehatzen dira, ez da? Bai, Naiara Beristain batez ere hori jantzitegi eta atretzoaz arduratzen da, eta berak hori esaten du, ez? Ez denean ikusten, orduan ondo egina dagoela atretzeko lana hori pixka bat hor pasatzen denen, baino presente dago eta garrantzitsua dela. Eta askotan, nik uste lan hau aztu iten zaigula, eta horrere, ezinbestekoa da. Beste bat, sortzeko inspirazioa ditudan esperientzietatik dator. Haietatik asko jasotzen dut. Uste dut askok esperientzietara jo izan dutela inspirazio bila, baina hau batek esan zuen. Hau esan zuen... Gutxi geratzen dira ja, Hau Nerea Gartziak esan zuen. Ez? Ara? A ber... Ziomarak. Bai, ziomarak izan zuen. Hori da, bai. Asko jotzen zuela, berak bizitakoetara, eta gainera ari zela konektatzen aspaldi egindako lana gaur egungoekin, eta konexio hori ere oso gustuko zuela. Beste pare bat, autu bat da euskalkian lan egitea. Batzuetan, babesleku gabe piztinera salto egitea bezala. Wow, euskalkian horrek ematen digu pista? Bai. Horrek ematen digu pista. Nerea Gartziak. Hori da, ondarrutarra da bera, eta Ainhoa Etxeberriarekin batera, hainbat lanen helburua edo sortu zutenean pabellon 6-rako pieza bat aipatzen zuen, nahi zutela ere ondarrutarrak
Bilbon nola funtzionatuko zuen ikusi, eta pixka mundura zabaldu. Eta azkena, orain baletak eman dizkidan gauza honenak ez direla fisikoak esango nuke. Hainbeste balete egiteak kaltetu egin dit. Hau Maialen Alberro da. Errepikatu egiten da pertsona hau. Agian Maialen Alberro izan daiteke lotura eduki dezakelako. Aipatu duzunarekin. Gogoan dudala aipatu zuela orain harreman osasuntxuga daukala dantzarekin, eta agian aipatu zuen balet. Maialen Alberro da. Bada, nire postua ere zurekin, tope. Maialen Alberro da. Eta ez da... Ez da! Ai! Ez, baina izan zitekeen, zelen aipatu dugu, horren inguruan aritu ginela Maialenekin. Begira. Pertsona hau baletean hasi zen, orain batez ere garaikidean dabil, eta berak aipatzen zuen, hori gorputzean, kaltetu intziola baleteko zur. Aimar adresora izango da? Ez? Ez du balete egin Aimarrek igual, ez? Uste dut pixkat ere egin zuela, baina ez honek bezain beste esango nuke. Aukera bat daukat burua, baina zalantza daukat. Eta, a bere, Joritz Galarraga bereziki euskal dantzan hasi zela, ez? Igual balete egindakoa da. Joritz Galarraga, venga. Ipatu zigun txikitatik euskal dantzan, eta aritzen zela. Aldugu... Publikoaren deia edo, komodina. Oiana zuk erantzun hau. Odei, iriarteka pero txipi. Hiru esaldi, karo, etzen duten esaldi. Askorako Mateo odeiek, Karo, egia da elkarrizketa, sakona izan zen, eta bi arloak zituen ez musika eta dantzarena pixkat. Bere esaldia zen. Hoxe, besteren materia baneukan, baina listo, nik uste, oso gainditua, oso nahiko txukun, Zarete kafe utxu guztietan, argi geratu zait. Eta gauza desango dizut, Goiuri, hau da, posaketa batzuetara prestatu gabe joan eta, pixkat azterketa ikusteko, eta dapatean zerrendetan zure burua ikuste bezala. Begira. Gu gaude zerrendetan. Ez, niri ere ez. Entzuleok, 11 minutu eguerdiko 12ak iristeko, eta guk poliki-poliki, bastakit, agur esan behar dizuegu, 7. denboraldia, Oiana. Ze pasada, Ze azkar. Gainera meneserita gauden irurok, 1200 programa hauetatik asko bizizan ditugu. Zuek batez ere. Guk batez ere, baina tira. Lehen denboraldi fatidiko hartatik zaude gurek. Hori bai. Kolaboratzei bezala hasi zinen. Hoxe. Eta orkezle bezala jarraitu. Hortxe. Oi ama, ze pasada, Pandemia bete-betean, bai. Guztiz, hortxe. Ez du polita. Gogoan dute Donostiatik ronda egitea, Donostiatik eta Euskal Herritik, kolaboratzaile kaskoak eramatera. Oendik badituzu kaskoiek? Ukiko ditut, karo, ez? Bai, ez dakit, oin zelantza sartu zai. Ikusiko banitu, konturatuko nintzateke zein diren, gogoan dut Tolosako denda batera joan nintzela erostera, eta gero, antxe kableak, mikroak eta dokumentuak eta ateratzea berez debekatuta zegoelako. Eta nik nire lehenengo kolaborazioa egin behar nuen Galiziatik, ze justo utzi zure mezua seinalaren ondoren antzeslanarekin Galizian egon behar genuen aste hortan. Eta hori izan zan asian petxa, bertan bera gelituz. Bertan bera geratu zen. Zerbait gertatu zen, pandemia oso bat. Hoxe. Saio honen asmoa fisikoki astea zen, baina pandemia iritsi zen eta dena pixatan kazora. Baina, begira, mentxau, gogoan dute Xabira Basolorekin izketan, esan nion, igual nahiagoko duzu, igual irailean hasi edo, zuk posibil ikusten baduzu, aurrera. Eta antxe etxen traste guztiak martxan jartzen hasi, probak, eta eta antxe biatu garen 2020ko apirilaren 21 batean, edo 20an orain zalantza dut. Eta tonto 7 denboraldi. Egia esan dena jaio zen pixka bat. Ikusiko dugu, ez? Ea ze itxura, ze martxa, ze ritmoea nola moldatzen garen. Eta 7 denboraldi. Ondo moldatzen zaretela. 1220 saio. Eta gaur, bigarren kafeak atxeden hartuko du entzuleok, datorren abuztuaren 31an, kapikoa izango den 1221 egiteko. Inaran doitzetik alaukitu nuen. Poza ematen du jakitea hasi berria zen irratia hartan, gu ere hasi berri ginela, kafeak binaka hartzen, eta urte hauetan sortu dugula komunitate bat, kolaboratzaile, aurkezle, lagun, entzule ezinbesteko, eta entzule maitatu asko zaretelako egun, eta
Eta gainera gero eta gehiago, zer esango dizuegu, urtez urte bigarren kafearen, naiz irratiaren eta naiz etxearen audientziek ere gora egin dutelako, baina batez ere, irratia bezalako proiektu erromantiko honetan sinistu zuten entzat ere, uste dut izan behar duela aitortza bat, ikustea, hasi eta hasi gabiltzala, entzuten duzuela, gero eta erresago entzuten gaituzuela FM bitartez Euskal Herriko txoko ezberdinetatik, ze hori ere bada, ziurrenik historiak herri honekin eta herri honen zati batekin duen beste zorretako bat denok ez dugula sarbide bera entzuleok uinetara eta zuen gana heltzeko, eta hor iraganera jo beharko genuke, nondik gatozen, eta zelan egin zuten alderdi politiko batzuk, eta zehazki kasu honetan iraganean euskal alderdi politiko batek gararen aurretik egin irratia zen ark behartzuen edapena euki ez ezan, behin elkarrezketatu genuen, esan nuke Mertxe Izpura kontatu zigula hau, eta nola borrokatzen Espainiako alderdi politiko eta gobernuarekin izan, etxean zegoela gehiago borroka hori, eta tira, lokatzaietatik lokazti hauek, eta bagoaz, pixkanaka zuen gana gehiago eta gehiago iristen, eta poza ematen dit, lehengo batean lagun batek esan zian, zuek entzuten nabil dagoeneko Burgosen sartuta. Eta esan, bagoaz pixkanaka hazi eta hazi. Bona, ezain pixkanaka, egia esan azkar xamar, milaka eta milaka entzule ditu egunero gurekin, eta zuei ere entzuleok nahi geni zuen nolabait aitortza hori egin, uda ederra gozatzea opa, egia esan batzuk uinetan jarraitzen entzungo gaituzu, ez? Hemen jarraituko dugu turra egiten, Julen Goikoetxea eta biok datozen hilabete terdian, Julen gehiago, nik pixka bat lehenago bukatuko dutarek baina bai, udara oraindik luzea izango dugu aurretik, eta zuek goizetan kosta la kosta entzuten ibiliko zarete, Iker Gurrutxaga, Jon Garate eta Iraia Kambra eta bestelako lagunekin, eta arratsaldetan batura entzuteko aukera izango duzuek, gizonezkoa lehenago eta emakumezkoa ondoren, beraz, bagoaz oporretara eta ez goaz oporretara, denten esaten hasita, gezurra litzateke esatea bagoazela. Bai, ni ere gogoratzen naiz dio Indiokerrek hasieran esatea nortzuk dira elproja hauek, ze ona, nahiko xelebre izan zen, jaiotza ura, eta egia da, askotan esan dugu, streamingez emititzen den lehenengo euskal irratsaioa izan garela, hori ere horrela da, eta orduan agertu ginela askoren etxean, orduan denak etxean zinetenean, streamingak akaso pixu gehiago zuken, gerora bizitzak aurrera egin duenean, uinetara ere, uinetan noski beti izan du pixu gehiago irratsaio honek entzuleok ez pentsa, baina bai, hasieran etxean zineten asko, eta orduan deskubritu zenuten, batean bigarren kafea, gure aurpegiak pantailan, eta polita izan zen, eta orduztik Indioker eta Gorka bezalako entzuleak ere hortz izan ditu egunero, eta Gorkak hementxe dio ederra oso fidelak batzuk, egia esan, eta gero dio kosta ala kosta, ze ona, egin marko diogu bisitaren, lehen urtean Piraguarekin egin ezkenien bisita hori, Goiurik azken orduan kale egin zidalako. Goiuri? Beti kontu bera. Lady Kale dituko zaitut. Nola? Lady Kale. Zaiti izen itxusia iruditzen. Eta itxusia iruditzen, Lady Kale, eta itxusia iruditzen. Lady Kale. Aizu, mendik aurrera horrelaxe deituko zaitu. Lotxagabea gizona. Hori xentzuleok agurtu egin martza zaituztegula poliki. Oiana Maritorena genbe, udara ona pasa. Bai, berdin. Jasmo dituzu? Oraingoz ez dut, ez zer pentsatu, daukadana da, antzerki obra berri baten estreinaldia, eta haizu promo pixkat egingo dut, ez da, abuztuaren 6, 7, 8 eta 9, Andoni Agirre Gomez Korta eta biok, Antzokizarrean, Donostian izango gara, Tigrea izeneko antzezlan bat aurkezten, beraz, horren entxegutan ibili beharko dugu ordura arte, eta gero ikusiko dugu. Goiuriz izan, ez badituzu asmoak garbi? Ez daukat bat ere garbitzera egingo dudan, baina zerbait egin nahi dut, mundu guztiak ez du zertan bidaiatu, pixka bat bidaien gaindosia daukagu, baina deskonektatu nahiko nuke, behintzat, egun astebete etxeo, lortuko banu deskonektatzea. Zoriontxu. Ze pasaden udaran ez nuen egin, eta uste dut ikasturtean zehar nabaritu dudala,
ez nuela deskonektatu, eta orduan, hor, geratzen direla gauzak hor barruan, eta pixutxua egin zait urtea. Bai, ulertzen zaituz, nire ere denboraldiaren azken txampagu oso luzea egin zait, baina tira, iritsi gara onaino, eta agur esatea besterik ez egu geratzen. Xabi, Noa eta Eneko hemendik agurtuko ditugu, zen denborari gabe gabiltza. Xabikoren kroketa ordainduko du eta agurtuko ditugu behar bezala. Nahi duzen mikroan agur esan, irukote? Agurra gainera. Bai. Bueno, kontatuko dizkizugu Xabiren Madrileko abenturak, eta Eneko eta Noarenak ere baiz, ez dakit nola doazen. Ez dakit, berai guztut ez dakitela. Hori. Martxa duten bizitzakin bai badute, kontatuko dizkizuegu iraietik aurrera, edo akaso etorreko dira, beraiek ere, kontatzera entzuleak baino orain agur esango dizuegu. Eskerrak bideari bilbediren kantu honekin, agurtuko dugu denboraldia. Tristura punti batekin, baina atxeden hartzeko beharrarekin ere. Asko maite zaituztegu entzuleok, eta irailean, bueltan izango gara. Hobe esan da, abuztuaren 31an, bueltan izango gara, ez da gizue, psikologikoki, ze eragina sortzen duen, abuztuan bueltan izango gara esate horrek. Zaindu asko eta abuztuaren 31 arte. Bien bitartean, Frantziako turra bihartik aurrera, bihar arratsaldeko 6etatik hasita, etapa berezia, orduan hemen izango gara, baina gainontzeko egunetan, arratsaldeko 4etan eta salbuespeneko etapa batzuetan, 3etan konektatuko dugu mendiko etapa ederrenetan, ez begin denbora gehiago igarotzeko. Zaindu asko, aio. Alboan bilagu Irun berri niraia Lagunak etxean Bidatozkit burura Eta zigarroaren gean Ireki ez izteko Keep calm and bigarren kafea.